Olagain txistulari taldea eta Alberto Agirre abesbatza. Olagain txistulari taldea 38 urte daramatza, herriko kaleak, festak, prozesioak alaitzen. Azkeneko urte hauetan, Joseba Setienen gidaritzepean, lortu du taldea nolabait kohesionatzea, bai era musikalean eta bai pertsonalean. Eta momentu honetan, erreferentziako taldea dugu txistulari taldeen, inguruko txistulari taldeen artean. Atzean, Alberto Agirre koroa izango dugu, baitare 1982an sortua, eta biak batera 3 abesti eskeniko izkigute. Lehenengoa, Atozte Kristauak, Adeste Fideles izandakoa. Bigarrena, Gabon abestien bilduma txiki bat, eta hirugarrenez, Aintza Zerua. Con todos ustedes, el grupo de Txistularis Olagain y el coro Alberto Agirre. Y los va a dirigir en esta ocasión, es todo un lujo, el maestro de maestros, José Mari Oyarzábal Peloni. Chalo Beroa.
Triana Kultur Elkartea, 1994ean sortu da, eta hainbat urtetan herriko kulturgintzan gogor eta tinko ari dena. Son 3 las canciones que nos van a ofrecer Triana de Andoain: Niña María, Si por fortuna algún día y La Navidad. Zuekin, Andoaingo Triana Elkartea.